Zatimenezko txabuzina zeraman eta zitik txandalaren jertxea eta galtzon zidua. Hainez, ohartu zenean, burua apartatu zuen, telebistako estena bortitzekin egiten zuen bezala. Medikuak debekatuak dizkit esnekiak, kolesterola dela eta. Bizkotxo egin dut arratsaldean hartuko duzu pusketatxo bat. Ahori bai, ezin ukorik egin horri. Oraindik gurin usaina zegoen Hainezen sukaldean. Maiganean, labeko erretiluan, bizkotxo birjin bat, moldetik atera gabea. Hainezek, labana luze bat hartu eta zati bat moztu zuen. Aitatxi eta Lili mahaiaren inguruan ari ziren harrapaketan. Tarteka, Lili ahoz gora etzan eta hankak luzatzen zituen zine izarren antzera. Aitatxi hurbildu egiten zitzaion, atzaparkada jostaria egiten zion, usnatu egiten zuen deiadarka. Seguro ez duzula rikorea nahi, esne gutxirekin eta urraskorekin egingo dizut. Ez, benetan, agian eta barre egitean hortz bat mugitzen zitzaiola uhartu zen Hainez. Agian, esan zuen bihurrikeria bat pentsatzen ari zela jakitun. Hainezek edalontzia luzatu zuen gizonari begira, eta honek ondoa ukitu arte sartu zuen bizkotxoa bizpairu bider, papurrak utziz esnea azalean. Aitatxik Liliren gainera jauzi egin zuen, eta emeak alfombra itxura hartu zuen. Joateko garaia heldu da. Idek ostiko txiki bat eman zion katuari izterrean. Dualde Andrea zoragarri zegoen pastela. Lili altzoan hartuta, Hainezek ateraino lagundu zuen zituen gizona eta katua.